Euskal literaturan ez daukagu Cervantesik, ez daukagu Shakespearerik. Ez edukitzen hasita, ez daukagu Koliseorik ere. Baserri eder askoak baditugu, baina ez daukagu Alhambrarik. Eta ez zitzaigun okurritu Urbasan Machu Picchu bat egitea. Baina bagara herri, nor izateko ez delako piramiderik behar bardeetan. Nahikoa dugu hizkuntza, eta hori ez dute inoiz jakingo euskararik ez dutenek, hemen bizita ere. Ezin baitute barre egin guk bezala Iker Laurobaren txio txisteekin. Ezin dute Ider Rodriguez irakurri eta fantaseatu. Ezin egarrik egin Beken bertsolari txapelketa nagusian sentitzen den emozioekin. Ezin dute Kirmen Uribe guk bezala mirestu eta amorratu ere iruzkin eta argazki monarkikoekin. Ezin dezakete miretsi zakilixut eta maitatu Miren Azkarteren hizkera jasoa, osoa. Ezin dute hazi ezi bezalako aldizkari puska bat irakurri. Ezin dute guk bezala rintzi bat entzutean lurra sentitu. Ez dute inoiz jakingo gure pozak desberdinak direla. Adibidez, erritik kanpo, beste norbait euskara zentzutean. Ez dute inoiz jakingo gure malkoek zapore berezia dutela. Adibidez, epaitegietara eramaten zaituztenean, euskaraz egiteagatik. Jakingo ez dutean bezala euskara jendea izateak zein bizi indar ematen duen. Kasik, bizi arrazoi bakar izateraino. Ez dute, ez lukete, baina balukete, luketeki saiatuko balira, bazinate.